ongizatearen eta bakearen garaiak kolokan jartzen ari dira, eta horren adierazpen argienetako batzuk ikusi ditugu azken egunetan Ukrainian eman diren gatazketan. Baina ez hor bakarrik. Lan erreformak eta segurtasun nazionalerako legeak ere zeresan handia eman dute egun hauetan. Burgesiaren efontxiba ekonomiko eta politikoa geroz eta modu ageriagoan agertzen zaigu, eta horren aurren antolatu eta borrokatzeko beharra mahai gaineratu du Gazte Koordinadora Sozialistak larunbatean Iruñan eta Bilbon egindako mobilizazioetan. Egun hauetan eman diren gertakariez, bizi ditugun ondorioez eta ditugun irtenbide politikoez arituko gara gaurko saioan. Ongi etorri Burdinesiara. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quien quiera paz, se prepare para la guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Gabon eta ongi etorri gaurko saiora, gaurkoan nirekin Naia Santander, Gabon. Peio Ormazabal, Apa, Gabon. Aitor Bizkarra, Gabon. eta Jon Agirre. Apa, Gabon, bai. Tira, saioarekin hasteko beti bezala ikus ditzagun aktualitatearen atalean aste honek utzi dituen albisteak. Leioako kampusean izango da aurtengo Herri Unibertsitate Nazionala. Bi eguneko jardunaldiak izango dira otsailaren 16tik 17ra. Beasainen etxegabetze bat behin-behinean geratzea lortu dute. Goierriko Kontseilu Sozialistako kideek egindako deiari erantzun da, hainbat izan ziren etxegabetzearen kontra mobilizatu zirenak. Horri esker, atzeratu eginda pasaden asterako aurre ikusita zegoen emakume baten eta haren bi seme-alaben etxegabetzea. ELA, SATSE, LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Osakidetzak bizi duen egoera jasangaitza salatu dute. Neurriak hartzeko ere eskatu diote Jaurlaritzari. 63 pertsona atxilotu dituzte Bilbon eta Zaragozan, emakumeen sexu esplotaziorako sare batekin lotuta. Emakume txinatarrak esplotatzen zituzten sare horren bidez. Iruzurrak tarteko Bilbon kudeatzen zituzten haien agiriak eta Zaragozara mugitzen zituzten gero. Emakume bat drogatu eta bortxatu dute Bilbon. Barakaldon aldiz, urruntze agindua urratu eta emakume bati eraso dio senaroiak. Ibaizabal ibaian hilik aurkitu dute gazte migratzaile bat aldundiaren behin-behineko zaintza egoeran zegoela. Zabalik dago heriotzaren kausak aztertzeko ikerketa, hala ere hainbat iturrik azaldu dutenez, polizia atzetik jarraika zuelako egin zuen ibaira salto gazteak. Espainiar estatuko inflazioa 6,5raino iritsi da abenduan, azken 3 hamarkadetako maksimoak gainditu ditu. Hitzarmen kolektiboetan zehaztutako igoerak berriz, 1,57koak izan ziren asko jota. Frantzian, Emmanuel Macronek garaipen argia lortuko luke hauteskunde iragarpen denen arabera. Bigarren itzulian, bozken 1,54 lortuko lituzke hautagai errepublikarraren aurrean eta botoen 1,57arekin gaindituko luke berriz Marine Le Pen ultraeskuindarra. Bueno, hauek izan dira aste honetan jaso ditugun lerroburuak, beraz, hasiko gara komentatzen, nahi baduzu zuzeu hasi, Peio? Bai, uste dut ikusi direla, entzun direla komentarioik edo iruzkinik behar ez dutena eman notiziez, basakeria kapitalistaren adierazle direnak beste behin, baina bai nahiko nukela arreta jarri, nolabait, bai agertzen ziren notizietan osasun publikoaren aldeko mobilizazioak, entzuleak ikusiko zuen ez gaur ere ekarri duan uniformearen gatik, ni ere pasa naiz duela gutxi osakidetzatik, eta benetan penagarria da bertan topatzen duzuna, eta normala zentzurtan jendeak kalera ateratzea horren aurkako protestan berdin bizitza plataformak egindako mobilizazioak, eta bar, hau da esan idana da notiziak erakusten digutela realitate gordin bat alde batetik, eta badagoela jendartean horren aurkako pertsepzio bat, izan pandemiaren gestioarekiko, izan osasunaren gainberarekiko,
baina ez hain argi antzematen da, nire iritziz horren aurrean alternatiba edo aterabide erreal edo inkluso itxaropenik esango nuke, eta hori lotuta aprobatu Frantziako hauteskunden aipamen horrekin, esaten da Macronek lideratzen dituela inkestak edo, nik esango nuke apostu egin beharko banu, abstentzioak lideratuko dituela inkesta horiek, eta hori ere badela horako notizia guztiak nahazturik esango nuke egoeraren adierazle direla. Itxaropen eza, gainbera sentsazio orokortu bat, eta alternatiba baten beharra. Bai, bueno, Peiok esan duenarekin lotuta, gustatuko litzaidake heltzea osasungintza publikoaren alde asteburu hauetan egon diren mobilizazioei, lehenik eta behin nire ustez normala delako edo ulertu behar dugulako hainbeste jente ateratzea kalera, justamente bizi dugun krisi eta ezin egon testuinguru batean, zein adierazten den forma diferenteetan, alde batetik aipatu izan dugun bezala ongizate estatuaren gainberarekin eta hori islatzen dena ere osasun gintza publikoaren kolapsoan edo krisi orokortuan, zentzu horretan ustez erabat normala da jendeak eskatuta egotean, nolabait ari garelako hitz egiten jendearen eguneroko bizitzaren kalidadearen inguruan. Ustut hitz egin beharko genukela osasun gintza publikoaren legitimidade krisi baten inguruan, baina zelan horrek ere politika komunista egin nahi dugun hori, zabaltzen digun testuinguru bat edo aukera bat hortik aratago, publikotasunaren aldarritik aratago, osasungintzaren auziari heltzeko ikuspegi komunista eta iraultzaile batetik. Ongia, bueno, ni gaipamen txiki bat ditineko nioke herri unibertsiaiei. Nola, azken urtitan ez, nik uste referentzialia handile hartu espazioa dalako, bai, formakuntza eta ikuspegi kritikoen zabalpen hortan, da, esango nuke, baina ez sustraituan eremu ezela, ikagarrizko ekarpena eteola. Batzuk eskertu nuke hau duela urte batzuk, olako mailu ukitzeko, olako mailu daun zebat ez, esango dugu, akontezimiento bat. Eta bestetik, bai maigaina ekarri, beste behin uste saioganetan ertetzula etxegabetze baten berri, horren, behazain gue jarreneko nuke maigainen, beti aipatzen mazela, eskudo sozialan inexistentzia horrein erakusle dalako, eta benetako eskudo soziala baldin badao, ongontar erakutzean bezala, proletargun antolakuntzia dela, ez Kontseilu Sozialisten edapen horrek albideratzen lako, holako egoera baten aurrien arpegi emati, eta baita ere azaleratzie benetan behazaingo kasun pasada bezala hainbat adierazpenen aurrien, benetan proletarguen eta klase hartain interesan arteko talki, ez? Hemen benetan azalera dela hainbat adierazpen eta ekarpenen ondorioz. Bai, niri ere adierazgarria iruditu zait, eta horren arira jaso diren beste zenbait gauza adierazgarria iruditu zaizkit. Hartzen garelako nola hor oinarrian dagoen erlazio ekonomikoa bera den askotan hor lehian dauden personaien kontzientziaren edukia bera jartzen duena, saltzen saiatuko naiz. Hau da, ez da gogoan daukazuen nola behazaingo zinegotzi batek dimititu egin zuen, harrapatu zutelako bideo batean pandemiaren erdi-erdian akelarren moduko batean farola bati helduta. Zinegotzi hoi honek publikatu du Facebooken bera normalki injustiziaren kontra egoten dela, baina ez ote den justua etxegabetze hau. Bain zuzen bere lehengusuaren omen delako etxea. Marxei arrazoi emanaz, alegia nola pertsona horrelako kasuetan ez diren kategoria ekonomikoen personifikazio besterik. Kasu honetan, alokatzailearena edo akuratzailearena. Persona honek, zinegotzi hori honek, biziki akuratzaile jokatu du, emakume baten eta haur baten etxegabetzea justutzat joz. Adierazgarri iruditzen zait. Onarte albistearen atalak eta sartuko gara gaurko gaian. Gaurko programa apur bat berezia izango da eta koiunturako 3 elementu edo gertakari ezberdin landuko ditugu. Eta pixka bat berotzen hasteko hartu nahiko nuken lehenengo gaia Ukrainiako gatazkaren auzia izango litzateke.
Ikusten ari gara azken egunetan mundu mailan eta batez ere Europan tentsioa areagotzen ari dela eta herrialde ezberdinetako ordezkariak beraien artean elkarrizketa ezberdinak izaten ari direla egoeraren gaineko neurri ezberdinak hartzeko. Eta hain zuzen ere elkarrizketa bidezko konponbide baten aukera lehenesten dute, baina era berean ari dira bide ezberdinetan neurriak hartzen edo zer gerta litekeelako. Gerra hotsak Europa erdigunera heldu dira berriz. Ukraina NATOra sar dadin eta herrialdean hegoaldeko potentzien eragina nagusitzeko egindako saiakerek bere tentsio une gorenera eraman dute herrialdea. Egun, zabalik dago gerrarako aukera. Ukraina NATOra sartzeko asmoak Errusia NATOren basez are eta inguratuago egotea lekarke. Are eta gehiago, Moskuren atarian izango luke Putinek mehatxua. Beraz, badirudi, Kremlinak hori gerta ez dadin erabaki irmoa hartu duela. 100.000 soldadu baino gehiago bidali ditu Ukrainiako mugetara. Izan ere, 2014az geroztik Ukraina Europara integratzeko saiakerak nabarmenak izan dira. Maidanen auspotzean mugimendu faxistak armatzea eta indartzea ezinbesteko aldagaiak dira Krimeako desanexioak eta Donetsk eta Lugansko herri errepubliken sorreren aurrean izan duten inbazio militarra ulertzeko. Minskeko akordioak ebatzi gabeko gerraren biharamunak lehia geopolitikoaren agerkari argienetarikoa azaleratu du. Badirudi beraz, Errusia inguratzea dela Europak Errusiako gasarekiko duen menpekotasun nabariaren aurrean Estatu Batuek emandako erantzuna. Errusia eta Alemanian lotuko lituzken Nord Stream 2 gazbidearen akordioa etetera bultzatu nahiko luke horrela potentzia Estatu Batuarrak Alemania. Ez dirudi ordea Alemania horretarako prest legokeenik. Eragin ditu ordea hainbat erabaki kolateral Espainiako gobernuak azperen batean bidali zituen 2 gerra buke, itsaso beltzera eta Eurofighter kazak bidali asmo ditu Bulgariara. Agerikoa da mugimenduaren arrazoia ez dela potentzia militar erabaki horra delako, baizik azken hilabeteetan gaiztotu den Marokorekiko harremanean Estatu Batuek izan dezaketen jarreragatik. Herrialde Afrikarrak penintxura Zaragoko lurretan izan dezakeen esku hartzeak gelditu nahia. Hortaz, hasi nahiko nuke pixka bat hitz egiten zein inplikazio dituen gatazka honek batez ere Europa mailan, baina baita mundu mailan ere, eta zuek nola ikusten duzuen egoera? Azteko esan gai korapilotxu, ozen gai geopolitiko aztertzakun, hainbat elementu kontun hartu erdila, eta hemen bai seguruna bai jakintziatik eta bai dakeun denboriatik, ez digula emango dauden elementuan agaztertzeko denboraik, baina, nik bai aipagarri jena, pixkat kokatzeatik esango nuke, ez nola, garai post-sovietikun esango du, mantzien akordio bai Europar eta bai bloko occidentala eta esango du Rusia momentu hortan, eta bere desintegrazioen ondorengo bloke horrek, eman zituen akordio guztiek nola ondien pixkanaka, bere indarra galtzen, eta esango du nola Rusien demandak ondien behin da erreiz kontutan ez hartzen, eta horrek albidera hau izenduna da, boke esango du occidentalan, pixkanakako territorio jate hori ez, NATOn interbentzio ezberdinen ondorioz, eta orduan, bai alau dela momentu batean nun, esango dugu Rusien interesa, esango du segurtasun bloke horren desintegrazioa aipadun bezala, nola sartzen hasi diren momentu baten leku desiente korapilotxo baten, dela Ukraina ez, historikoki estrategiko izendan leku bat izendalako, esango dugu adibidez, lehenengo eta bigarrengo mundu gerran ere muiak aprobetxago izendilako Rusia sartzo, esango dugu geografikoki nahiko babestuta ukiarren iparren ekialdie Rusiek, esango dugu hori dala benetan historikoki ahulena izendan lekue, daken espantzioatik eta dan lau gune horretik genez. Orduan, benetan hor ematen nahi din gatazkak 2014 ondoren, bai izen diela detonante fuerte, esango du, historikoki eman dien petizio, esan zela bloke posobietikotik eman dien petizio oidan edo ignoro oidan, Rusia intzaskoenak, oan ja hartu duela pixua, nun behak bloke bezala
esango du politikoki kolpe bat emateko momentu bilaudun, eta bueno, hemen azalartzei egon, gatazka godana izango du. Bai, nik uste, apurat osatzearen jonen azalpena, behiratu beharko geniokela zein den Rusiak planteatzen duen akordio puntuari edo non situatzen duen konponbidea bere arabera, ez dela, nolaiteko distentsio eremu bat bermatzean, bere mugen inguruan, eta hor, Ukraniak, Bielorrusiak eta beste zenbait herrialde badutela garrantzi zentrala, ez nolait planteatzen duena da, misilak erretiratzea eremu batetik haratago, edo NATOren ekialderantzko espantzio horri muga bat jartzea. Hau esan du, eta hor dago bat bota du. Esan du, neurri militarrak hartzeko prest dagoela, beraz, nire ustez, Ukraniaren okupazio osoa, Rusian partetik, ez dena toki posiblena, baina argi dagoena da, mendebaldeak entzungor egiten jarraitzen baldin badu, Errusiak neurriak hartu beharko dituela, bestela horrelako mehatxu bat bota ondoren esere egiten espadu ere, bere indar posizioa are ahulagoa litzatekelako, eta NATOk eskuak liberago lituzkelako. Hau zergatik esaten dut, nolabait horrelako erabakiak hartzen direlako, irudikatzen ditut militarrak, burgesak, politikariak, euren bulegoetan horrelako kalkulo geopolitikoak egiten, euren ikuspegitik zentzua dutenak, baina gero badakigu norden gerrara doana, norden bombapean dagoena, norden bertan Donbasen frentean dagoen jendea. Ez proletargoa da azkenean erabaki guzti hauen objektu dena, sujetu izaera gutxi daukana holakoetan, eta sufritzen duena zentzuertan uste dut komunistok gerraren aurkako posizio argi bat izan behar dugula, horrek ez dugu esan nahi, ekidistante jokatu behar dugunik kasunetan bi bandoen artean, baina uste dut gerraren basakeria argiki isalatzeko ere aprobetxatu behar direla horrelakoak. Bai, bueno, nik pare bat ideia besterik ez ditut gaitu nahi. Alde batetik nire ustez esatea, testuinguru basati honek frogatzen duela zelan demokrazia burgesa altzatzen den, edo demokrazia burgesaren beste aurpegi bat besterik ez den gerra imperialista edo muturreko gerra, pentsamendu liberalak ukatu edo eskutatu nahi duenaren kontra. Eta gero bestalde batetik begiratuta Espainiar Estatuak egun hauetan jokatu duen paperari edo posizioari, hor seinalatzea PSOE-ren gobernuak beste behin ere, ze fartza jokatu duen edo ordezkatu duen, inork ez ere eskatu gabe bera izan delako bidali dituenak, gerrarako barkuak Ukraniara, bera izan zen ere bai Espainiar Estatua NATOn integratzea albidetu zuena, baina gero bera da ere bai legitimatzen duena horrelako diskurtso bakezale edo demokratiko bat kriminalizatzen dituena, violentotzat jotzen dituen zenbait adierazpen, baina ez dituenak kondenatzen, esate baterako munduko hainbat zokotan ikusten ditugun, ez dakit, umeen heriotzak, ospitalen suntziketak, bombardaketak, eta bar. Tira hauek izan dira orain arte bildu ditugun datuak Ukrainiako gatazkaren harira, eta datozen egunetan ikusiko dugu nola ebazten den egoera. Baina orain aktualitateko beste puntu batera igaroko gara, eta agian aurreko gaiarekin harremanduta egon daitekeen gai bat da. Eta hori da, segurtasun nazionalerako legea hain zuzen ere. Baina gaian sartu aurretik ikus dezagun zein diran lege honek dituen puntu nagusiak edo dakartzan aldaketak. Espainiako gobernua 36/2015 segurtasun nazionalaren legea delakoaren hainbat puntu aldatzera doa. Momentuz lege proiektua denak botere bereziak eman nahi dizkio gobernuari segurtasun nazionalerako interes egoeretan. Baina zein dira segurtasun nazionalerako interes egoera horiek? Ondokoak zehazten ditu proiektuak besteak beste. Epidemiak eta pandemiak, aldaketa klimatikoaren ondoriozko egoerak, ezegonkortasun ekonomiko eta finantziarioa, terrorismoa eta desinformazio kanpainak. Nola iritsi dira interpretazio hain zabalekoak diren egoerak lege proiektu hau ezaugarritzera? Lehenengoa mehatxu terroristarena da. 2001an Ameritrask gisa izendatu ziren erasoak izan ziren abia puntua. Hain zuzen ere, Amerikako Estatu Batuetako komunikabide handienetara bidalitako Antrax-dun gutunek dorre bikien aurkako erasoarekin batera, Amerikako Estatu Batuetako lege patriotikoa onartzedin albidetu zuten. Testu inguru horretan osasunaren munduko erakundeak bultzatuta zenbait herrialdek segurtasun globaleko ekimena adostu zuten.
eraso nuklear, biologiko, kimiko eta radiologiko bidezko mehatxu terroristei aurre egiteko esku hartze bateratua. Nola iritsi zen, ordea, NBQR mehatxuei aurre egiteko protokoloa izurrite egoeretan aplikatzera. 2005ean munduko osasun erakundeak hegazti gripeagatiko pandemia deklaratu zuen. Modu horretan, segurtasun globalaren arriskuen barruan sartu ziren gaixotasun kutsagarriak. Horien artean izendatu zuten gripe pandemikoa ere, eta honako hauek dira zehaztutako egin beharrak. Gaitasun zibil eta militarren lankidetza. Komunikatzeko estrategiek laguntza militarraren beharra zabaltzea. Osasun sistemek gaitasun militarren integrazioa ahalbidetzea. Eta nola ez, 2008az geroztiko krisi ekonomikoa da aipatu beharreko hurrengo gakoa. Hain zuzen ere, 2010ean Lisboako konferentzian aliantzako herrialdeetako gobernuburuek kontzeptu estrategiko berria adostu zuten, Smart Defensa. Hain zuzen ere, horren atzean arrazoi argi bat dago krisi ekonomikoak berarekin ekar zezakeen segurtasun krisia. Hala, gerra merkatuaren zatiketa saihestu nahi zen, gastuak murrizteko eta koordinazioa planifikatzeko. Estrategia horren garapenaren amaiera litzateke NATOren Urban Operations in the Year 2020 txostena, intentsitate baxuko gerra. Estrategiaren hipotesiak bi tendentzia demografiko dira. Munduko populazioaren kontzentrazioa eta urberizazioa 2050erako aurreikusten da munduko populazioaren erdia baino gehiago 9 herrialdetan bilduko dela. Intentsitate txikiko gerra horrek funtsean gizarte zibilaren eta militarraren arteko batasuna du helburu, informaziorako eta kontrolerako. Zentzu horretan goaz orain bai albiste dugun aurreproiektuaren puntu nagusiak aztertzera. 28. artikuluak dio segurtasun nazionalerako interes egoera batean agintaritza eskudunak hala eskatuz gero herritarrek eta pertsona juridikoek lankidetzan jardun beharko dutela. Are gehiago, artikulu beraren hurrengo puntuaren arabera gobernuarekin elkarlana derrigorrezkoa izango da adinez nagusia den edozein pertsonarentzat. Salbuespen legediak gainera komunikazioaren alorra ere arautzen du. Komunikabideek agintariekin lankidetzan aritu beharko dute. Kontrako jardura komunikatiboak egitea berriz, segurtasun nazionalaren aurkako mehatxua izango da. Bueno, ikusi dugu labur zein diren dakartzan aldaketak, eta nahiko nuke zuek sakontzea apur bat zein implikazio dituen aurre lege honen puntuak eta ze ondorio dakartzan honek. Beno, lege proposamen hau iskribatzen da orain arte aipatu izan dugun ofentsiba politikoaren baitan, estatuaren totalitarizazioarako joeraren baitan, estatu paradigma berri baten ezarpen progresiboaren baitan. Krisi politiko orokortu baten baitan azken finean. Eta gaur egun zentzu komunean kabitzen ez dena ez daia soilik ulermen marko komunista dirudienez. Alegia, ideal errepublikarra erradikala zeinaren arabera botere politikoa ez den gizarte zibilaren fide komisario bat baizik. Hori bera ere pentsa ezina da gaur egungo ezartzen ari den ulermen markoan. Guztiz kontrakoa gertatzen ari delako, hain zuzen, ikusiko zenuten lege proposamen honek dakarren kasuistika. Klima aldaketari dagokion efekturen batengatik, edo pandemia batengatik, edo egoera finantziario desegonkor batengatik ezar dezakete segurtasun nazionalerako egoera delakoa, eta gizarte zibil osoa de facto estatuaren estensio bilakatu. Alegia, gizarte zibila de facto deusestatu eta bertan bera utzi. Honek eskubide politikoen ikuspuntutik, politika iraultzailearentzat dakarren katastrofearekin. Hain zuzen ere, bere posibilitate baldintza delako. Orduan, ofentsiba seinalatu izan dugu akaso modu orokorrago batean askotan, baina hartu behar dugu adibideak gure begien aurrean daudela egunero eta hau beste bat gehiago dela. Hori, besterik gabe. Bueno, nik nezer gutxi gehitzeko ez, bai esan beti olako situazio larri bat pasatzean nien, erabiltzeula estatuek indartzeko eta olako neurri hile distopiko batzuk ez, mai gaineratzoa, ikusi denuen bai 11 zelako fenomeno baten ondoren torre bikilen erazuk eta gero, nola zarri zituenan hainbat neurri guztiz, eta hauek dia adibidez,
baita ere, emate benak, beste, guztiz distopiko eta zientzia fikzion, kasi, baina, ikusita pandemien ezarrituen neurrile, gaur egun ezarrik ez gaitu harritzen, zinok ez genuen pentsauko gongo ginenik etxin zarrutu ez da izen baden bora, eta haure emateu, alako momentu baten, igual ezarri aldituen neurri bezala, baina, gero ikuste du praktikan, guztiz erabilgarri zaizkoela, olako neurrilek, ez? Bai, nik uste ofentsiba politikoa hitz egiten dugunean, egiten dugula topo normalean estatuaren ulerkeraren ideiarekin, ez? Esan nola ulertzen duen sozialdemokraziak eta zentzu komunak askotan estatua. Hau da, zuk ulertzen baduzu estatua entitate neutral gisa, pentsa daiteke, uholde batzuen aurrean, pandemia baten aurrean, normala dela entitate neutral horrek botere hartzea, esku hartzea, eta normala dela, neurri estremoak hartzea. Hemen, izkutatzen dena da, nor kontrolatzen duen estatua, da burgesiaren tresna bat eta aparatu bat dela estatua, eta zentzurretan burgesiak erabiltzen duela bere agintea batez ere krisi momentu hauetan indartzeko eta indar posizioak areagotzeko. Da, nork eragitzen du zer den larrialdi egoera bat, agintean dagoenak, burgesiak eragitzen du larrialdi egoera hauek barkatu noiz esarri, eta beraz, noiz eskuratu, Aitorrek esan duen bezala, biztanleriaren gaineko kontrol osoa. Zentzu horretan, uste dut, bastante paradigmatikoa dela nola karikaturizatu izan gaituzten ere askatasun politikoen defentsa egiten dugunean, badirudi askatasun individualista, ultraliberal bat defendatzen ari zarela. Zuk esaten baduzu, estatuak luke biztanleriaren kontrola hartu beharko berak nahi duenean, batez ere arbitrarioak egingo duelako, esaten dizutena da individualista bat zarela. Horrek seinalatzen diguna da bestelako konpromesu eta disiplina formatzuk sortu behar ditugula, baina estatuarekiko eta burgesiaren dominazio tresnekiko independienteak, besteak beste, diruarekiko independienteak. Eta tal honen hirugarren eta azken zatiarekin sartzeko lan erreformaren auzia egongo litzateke, koiunturan luzatzen ari dena azken egunetan. Eta, badirudi itxuraz koalizio gobernuaren proposamen aurrerako hiena izan behar zena, edo aldaketa sustantzialak mai gaineratu behar zituenak, errealitatean ez dituela emaitza horiek eman, edo ez dela hola ikusten. Zuek nola ikusten duzu, Hor nik lehenik eta behin esatea planteatzen ari den, edo 2012ko lan erreformaren aldaketa bezala planteatzen ari den hori benetan ez dakarrela horrekiko aldaketa sustantzial bat, eta hori ez dut nik esaten, hori Rajoyk berak esaten du, eta zergaitik esaten dut ez duela benetan aldaketarik ekartzen, besteak beste ez duelako ezer aldatzen behin-behinekotasuna edo aldi baterakotasuna, hor gehitzen ari direlako erteak normalizatzeko zenbait figura berri, eta zentzu horretan justamente orain esartzen ari den ekoizpen ziklo berriaren ezaugarri nagusia den malgutasun produktiboa esartzen ari delako lege berri hau. Beste alde batetik ere bai, kaleratzen inguruan ere, ez delako aldaketarik ekartzen, eta zer esan nahi du horrek, momentu honetan dela PPren lege garaian bezain merke kaleratzea langileak. Ni enaiz, hainbeste sartuko erreforma bera aztertzen espain naiz horretan aditu, baina uste dut interesgarria dela aztertzea lan erreformaren derogazioaren promesa horrek ze funtzio bete izan duen historiako berrizkako txekin gobernu aurrerakoienaren bai eraketan eta sostenguan, ez? Gobernua babestu zuten Bilduk eta bar besteak beste Mozal legea eta lan erreforma bertan bera geratuko zirelakoan, berdin alarma egoerarekin, hau da, askatasun politiko guztiak suspenditu zituen alarma egoera babestu zuten, gogoan daukat nola sinatu zuten papel bat Bilduren garaipen handitzat saldu ziguten papel ura esaten zuena lan erreforma deregatuko zela, nola aurrekontuak ere beste promesa batzuen artean horrekin babesten dituzten, eta behin gobernua erabat egonkorra denean, gobernuak egiten duen, programa honetan aipatu izan dugun bezala, egin behar duen, hau da Europak esaten duena, gutxi gora bera sinatu, patronala, komisiones eta UGT mai batean eseri, eta espero zena onartu dute, ez? Eta orain bai, bat batean kexu ageri dira, gobernua posibilitatu eta egoera hau
baimendu dutenak, eta larriena da, pasekitela horrela izango zela. Oda, nik ez du sinestezina da pentsatzea PSOE Podemosen gobernuak Europar funtsen txantaiarekin PP-ren lan erreforma bertan bera utziko zuela. Nik uste dut hemen ikusten dela burgesiaren alderdia bere espresio gorenean funtzionatzen, ez? Behar duenean hor daude, eta gero inkluso eragingo duen haserre eta desilusioa kudeatzeko ere hor daude burgesiaren alderdian eskerregal deitu ditugun espresio horiek. Bueno, eta badirudi azken minutu hauetan saioan zehar hitz egin ditugun elementu ezberdinek agerian uzten dutela edo nolabait berresten dutela Gazte Koordinadore Sozialistak hilabete hauetan salatu duen ofentsiba ekonomiko eta politikoa. Baina tiragaian sartu aurretik ikus diozagun mobilizazioak eta dinamikak utzi dituen irudiak. Gaur, manifestazioak deitu ditugu Bilbon eta Iruñean, burgesiaren diktadura gelditu lemapean, eta gazteria langileari dei egin diogu bertan parte har dezan. Gure bizi baldintzak geroz eta kaskarragoak dira, eta aldi berean geroz eta eskubide zibil eta politiko gutxiago ditu. Gazte esparruan adibidez, eguneroko gira bihurtu dira miseriazko soldatak, langabezia kronikoa eta aldi baterako lanak, esate baterako. Era berean, enpresari handien, bankarien eta politikari profesionalen partxatik kanpo antolatzeko deia ere zabaldu nahi izan dugu. Ezin dugu espero parlamentuen daudenek egoera hau aldatzea, izan ere alderdi politiko guztiak eskuin zein ezkerrekoak kapitalaren menpe daude, eta zentzu horretan enpresaria handiek sortutako miseria kudeatzera mugatzen dira, ez? Gure helburua gaur, estatu sozialistaren aldarria edatzea izan da. Mobilizazio hauekin, gazteriarengan eta langileriarengan gauzak aldatzea posible delako ideia zabaldu nahi izan dugu. Pobrezian zein askatasunetan oinarritutako bizi eredura eraman nahi gaituzte. Una sociedad sin ningún tipo de opresión es posible y aquí estamos para luchar por ello. Bueno, hauek dira irudiak, hauek dira adierazpenak, eta zuen ustez edo zuen hitzetan zergatik da hain garrantzitsua momentu honetan mobilizatzea? Bai, bueno, ez dut uste ezer berririk esango dudanik, baina nire ustez mobilizazio hau eta azpimarratu beharko balitz zerbait izango litzateke
Ze ekarpen egiten dute mobilizazio hauek gaur egun bizi dugun egoera larri honen aurrean langileriaren edo zehazki proletargoaren antolakuntza independienteari. Eta zentzu horretan, benetan seinalatu beharrekoa ez dela inbeste GKS bera dela mobilizatu dena, baizik eta jarri dituela oinarriak hemendik aurrera ere garatzen jarraitu behar den proletargoaren antolakuntzaren garapenari. Are gehiago, muturreko larrialdegi testu inguru bat bizitzen ari garenean, seinalatu izan dugun bezala, forma diferentetan. Eta horrek esan nahi duena da nolabait, benetan hemen garrantzi hartzen duena ez dela inbeste GKS beraren antolakundea nolabait, baizik eta horrek bultzatzen duen proletargoaren antolakuntzaren garapena. Eta ipagarria da ere, honen atzean dagoen belaunaldi haustura, hitz egin izan dugu belaunaldi haustura ekonomikoaz, hemen ikusten ari garela belaunaldi haustura hori apurka politikoki ezurrara gitzen, eta zentzu horretan iruditzen zait mobilizazio hauen neurgailuak behar duela izan ez hainbeste kuantitatiboa, baizik eta kualitatiboa, alegia. Gazte horiek guztiak ikustea ofentsiba ekonomikoaren, ofentsiba politikoaren aurka mobilizatzen eta antolakuntza independentearen alde, oso esanguratsua dela iruditzen zait eta datorren ziklo politiko berriaren adierazle. Kontuan izan behar dugu, belaunaldi bat dela gainbera ekonomiko betean hasi dena eta ez duena beste ezer ezagutu, ondorioz ez dena hain erraz lerratuko publikoaren defentsako horrelako mobilizazio ziklo nostalgiko batean nahi baldin bada, eta aurrera begirako argizpi bat dela iruditzen zait. Bai, ni zerbait gehitzearen, esango nuke, bai izen dela ez, holako txutik beti tortzei ondo, eta onda despliege, esango propagandistiko ondioa, eta holako momentu berdie baita ere erakusteko indar, pixka referentzialia hartzen jutu baita ere panorama politiko orokorrin. Nik azpimarroko nukena da, bai pandemien lehengo unetatik genez, mugimendu sozialisti orokorrin, da gazte koordinadora sozialisti barne, nola erakutsi duen konjunkturi irakurtzeko gaitasun hori nola izen duen ez, lehengo egunetik eta pandemiez hartu edo bere ondorioz ezarri ziren hainbat neurrien nola ja juntzien aurre ikusten emango ziren pausuek, eta aldatzen ari hori dan nan ez, lerraketa hori nola idan gauzatzen behin eta berriz, lehengo egunetik nintzien irakurketa danan ondorio. Horri garrantzi berezi emango nire. Bainik askar bukatzeko uste dut, akats bat litzatekeela arerio politikoen edo herri mugimendu autodenominatu horren sektarismotik edo ulertzea mobilizazio hauen arrakasta edo porrota sigla batzuen arrakasta edo porrot bezala da GKS-eren edo mugimendu sozialista termino identitariotan ulertuta indartuta edo kaltetuta aterako litzateken maniobra bezala. Hemen jokoan dagoena da egoera bere zikilarri baten aurrean hartzen dugun posizio politikoa, uste dut mugimendu sozialista eta GKS zentzuerdan ausart kokatu direla konjuntura honen aurrean, eta gero eta argiago marrasten ari dela apurketa bat, zeinetan nolabait apurketa markatuko duen plano hori izango den klase independentzia, hau da, burgesiaren alderdia alde batean, bestean proletargoaren alderdia, eta hor momentu honetan zoritxarrez Euskal Herrian sigla gutxi batzu baino ez daude, baina argi dagoena da horrelako mobilizazioetatik, nahiak esan duen bezala, indarturik proletargo oso ateratzen dela, nolait proletargoaren programa politiko ateratzen delako indartua, eta kontrara horren aurka ikusten ditugun beste espresioetan, azkenean burgesiaren politiken zuriketan ari diren beste horiek izkutatzen diren. Eta inork ezer gehitzekorik ez badu, onarte gaurko saioko hausnarketak, eskerrik asko zuei parte hartzeagatik, eta datorren saiora arte.